bertan geratu zanetik, lagun artean egon eta familia artekoa ikusteko aukera eduki dugu. Arriskua pasata zegoan sensazio eukitzera be, aiagoa momentu batzutan, eta horrek neurrixak behar baino gehiago lasaitzea ekarri dauz harritzan. COVID-19 arriskuak hor jarraitzen zebala behin eta berriz entzun dabe, ez dugu sinistu nahi izan. Eta azken ordutan oso gertu, ordizin eta eskoriatzan ikusten gabitz, foku berrizak sortzeko arriskua benetakoa dela, eta daneu tokatzen jakula berriz neurriak hartu eta arduraz jokatzea. Jende pilaketa barik eta distantziak zainduta asko lortu genke. Gogoratu eraikin publikotan edo distantzia bermatu ezin dienia maskaila erabiltzea beharrezkoa dela, eta erabilera bakarrikoa edo telazkoa izan, baina erabili beharra daukagula. Neurri txikisekin lortu genke gogorra horik hartu beharrik ez eukitzea. Albokoatik, lagun edo senideatik, bakoitzak bere buruagatik bestek ezpadabe, saiestu dugun konfinamentu berri bat geure esku dago neurrixak behintzat.